Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur otsaiak 13, astelena, astera goaz titular nagusiekin. Otsaiak 13 gaur torturaren aurkako eguna da Euskal Herrian eta horren harira Nafarroan hamarkada ezberdinetan torturatuak izan diren hainbat kidek agerraldia egin dute. Iruñeko udalak larrialdi egoeran daudenentzako 60 etxebizitza gehiago zaharberrituko ditu etxebizitza planaren bigarren fasearen barrenean. Kastejongo zentralaren bigarren multzoa berehala ixteko exijitu du Sustrai erakuntzak. Bigarren hezkuntzako irakaslentzako azterketarik ez da izanen aurtengo udan. Nafarroako herri gehiagok egin du eremu ez euskalduna uzteko autua. Eskari ofiziala aurkeztu dute jada 11 herrik. Osasunak 1-3 galdu du Real Madrilen aurka. Sailkapeneko azken postuan jarraitzen du talde gorritxoak 10 punturekin. Astelehen honetako albisteekin asteko 36 urte bete dira Joxe Arregi Espainiako Polizia Nazionalaren eskutik torturatzen ondorioz hiltzela. Orduz geroztik, otsaiaren 13 torturaren aurkako eguna da Euskal Herrian eta horren harira Nafarroan hamarkada ezberdinetan torturatuak izan diren kidek agerraldia egin dute. Otsaiaren 13an, gaur 36 urte bete dira Joxe Arregi Polizia Nazionalaren eskutik torturalatzen ondorioz hiltzela. Egun horren harira, Nafarroan hamarkada ezberdinetan torturatuak izan diren hainbat kidek agerraldia egin dute Nafarroako gobernuari erkidego honetan izandako tortura kasuak iker ditzatela eskatzeko. Harrezkero otsaiaren 13a da Euskal Herrian torturaren aurkako eguna. Euskal Memoriak txosten batean dokumentatu ditu 5.657 tortura kasu. 1957ko Euskal Memoriak txosten batean dokumentatu ditu 5.657 tortura kasu. 1957ko eta 1950ko hamarkadako gertaera bakanen batzuk landuak dituen arren, txostena batik bat, 1960tik aurrerakoa da, hain justu 2014ko ekainera artekoa, ordukoa baita azkeneko tortura salaketa. Orain arte, Euskal Herritarren atxiloketetako 7.582 kasu aztertu ditu eta idatzian dioenez 164,71etan egiaztatu ahal izan du polizia indarren torturak gertatu zirela. Lanean jarraitzen du torturak eragiten duen drama humanoa eta soziala behin betiko argitzeko. Euskal Herriko gatazka politikoaren kontakizuna osatu nahi du modu horretara. Larrialdi egoeran daudenentzako 60 etxebizitza zaharberrituko ditu Iruñako udalak. Lehenik eta behin komentatzea euskaraz zein den gaurko prentsaurrogaren helburua, eta da aurkeztea etxebizitza planaren bigarren fasea. Zertan datza bigarren fasea? Bueno, lehenik komentatzea badakizuenez, gu sartu ginenetik markatu genuen gobernuko jardueraren barnean lehenesten genuen hainbat eta hainbat jarduera. Eta horietako bat izan zen nolabait egoera txarrenetan zegoen jendearen dako arreta jarri eta kasu batean etxebizitza gabe zegoen pertsona horientzako horrelako esfortzu handi bat egitea. Eta hortarako sortu genuen etxebizitza bulegoa, egin genuen ordenantza bat espreski horretarako eta ibili gara pasaden urte guzti horretan horretan lanean. Zein izan da emaitza? Emaitza izan da 63 etxebizitza zaharberritu egin ditugula, horietatik 59 jada familia horien eskuetan daude. Horretarako egin dugu esfortzu ekonomikoa izan da 600.000 eurokoa. Hurrengo urterako, bigarren faserako espero dugu 650.000 euro sartzea. Daukagu izan dugu orain arte 214 eskaera, hori da orain arte manejatu dugun unibertsoa, eta komentatzeko ere beste datu bat dela estadistikoki edo
familia tipo, markatu albadugu, bada 2 edo 4 pertsonendako eta txikiak izanik karguan, eta normalean edo ez dute diru sarrerarik edo izatekotan bada risa edo ris baino pixkat gutxiago diru sarrerarekin. Martxan da Iruñeko udalaren etxebizitza planaren bigarren fasea. 2017an 60 etxebizitza gehiago zaharberrituko dituzte larrialdi egoeran dauden horiek bizileku duina izan dezaten. Hala, 650.000 euroko inbertsioa eginen dute eta ia zegokitutako 63 bizitokiak aintzat hartuta 123 dira guztira udalak behar egoeran daudenei behin-behinezkoz eskaintzen dizkien etxeak. 2016ko apirilean abiatu zuen Iruñako udalak etxebizitza bulegoa propio etxetoki premian zeudenei laguntzeko ordenantza aprobatu ostean eta horrez geroztik 214 eskari jaso ditu herritarren partetik. Udalak jabetzakoak diren etxebizitzen errolda egin du etxebizitza bulegoak eta zaharberritzen lanean ari da oraintxe. Diru sarrera urria dutenei zuzenduriko zerbitzua da. Kastejonen dagoen zentralaren bigarren multzoa berehala ixteko exigitu dute Erriberako zentral gehiagorik ez plataformak eta sustrai erakuntzak. Nafarroako eta Espainiako gobernuari El Erebro enpresa Kastejonen duen zentralaren bigarren multzoa berehala ixteko exigitu dute Erriberako zentral gehiagorik ez plataformak eta sustrai erakuntzak auzitegi gorenak ixteko epai irmoa eman duela gogoraratzearekin bat. Ziklo kombinatuko 3 zentral termiko daude Kastejonen, El Erebro enpresarenak 2 eta Iberdrolarenak bat. Sustrai erakuntzak salatu duenez, ezarritako azkena El Erebro enpresaren bigarren multzoa da eta hura ere gainontzekoak eraiki diren gizan inguru giro araudia errespetatu gabe egin zuten. Akatsez josita dago martxan jarraitzeko egin zuten inguru giro azterketa, ez zituen jasotzen derrigorrez adierazi beharreko alternatibat habitat zuzendaritzat ezarritako interes orokorreko lur eremoen gaineko kalte eraginen baloraziorik ez zuten egiten ozonoan izanen luzukeen eragina ez zuen aztertzen eta modu desegokian aztertzen zituen zentralaren eragin sozioekonomikoak. Horra, Erriberako zentral gehiagorik ez plataformak eta sustrai erakuntzat salatutakoa. 7 elekiten ostean, gorenera jo zuten herritarrek azkenean eta arrazoia eman zieten baina nolanahi ere ilegala den arren funtzionatzen ari da Kastejongo zentrala. 2 eskari egin dituzte, lehenengoa, Nafarroako eta Espainiako gobernuei El Erebro enpresa Kastejonen duen zentralaren bigarren multzoa berehala ixteko exigitu diete eta bigarrena Kastejonen aktibo dauden zentral guztiei emandako baimenak berriz aztertzea. Eta hezkuntzan dugu albiste orain, bigarren hezkuntzako irakaslentzako ez da azterketarik izanen aurtengo udan. Bigarren hezkuntzako lan eskaintza publikoaren deialdiaren egoera zein den azaldu du Hezkuntza Kontseilari Jose Luis Mendozak, aurten ez da azterketarik izanen. Espainiako gobernuak ez die oraindik informaziorik eman erreposizio tasaren inguruan eta hala zenbat plaza eskaintzeko duten jakin gabe azterketarik ez dutela eginen nabarmendu du Mendozak. 2018ra luzatzea erabaki du Nafarroako gobernuak. Jose Luis Mendozak eta Nekane Oroz unibertsitatetako zuzendariak mezua helarazi diete irakasle plaza horietarako azterketa prestatzen dabiltzatenei. Errespetu guztiarekin ari direla lanean eta kontuan hartzen dutela ez dela egoera batere xamurra. Albiste gehiago, Nafarroako herri gehiagok egin du eremu ez euskalduna uzteko autua. Eskari ofiziala aurkeztu dute jada 11 herrik. Euskararen legea aldatzeko adostasunik ez du egin Nafarroako parlamentuko gehiengoak eta eremu ez euskalduneko udalak hasi dira mugimenduak egiten. 12 herritan onartu dituzte mozioak eremu mistoan sartzeko eskatuz. 11ak egin dute eskaera formalki.
Gobernuari eusten dion laukoteak heldu dio eskaerari eta lege proposamen bat aurkeztu du legebiltzarrean. Aldaketa ez da 12 herri horrietan mugatuko. Gehiago ere sartuko dira taldera eta tartean daude herri handiagoak Tafalla eta Zangotzako udalek adibidez, hilabete honetan onartuko dute mozioa. Eremu mistoan sartzeko eskariarekin batera, hala ere, beste aldarrikapen bat eramango dute parlamentura. Euskara, Nafarroa osoan ofiziala izatea eskatuko dute. Oraingoz 11 herriren eskaria heldu da. Oibar, Bilatuerta, Zirauki eta Zúñiga. Mirafuentesek ere onartu du. Eskari horri bide emango dio laukoteak euskararen legea moldatzeko proposamenarekin. Erabakia ez da udalena soilik, euskararen legeak eta foru hobekuntzarik legeak diote parlamentuak onetsi behar duela aldaketa. Beraz, parlamentura helduko da euskararen legeari buruzko eztabaida. Laukotea orain arte ez da gauza izan euskararen legea aldatzeko eta udalen eskariak aurrez aurre jarriko ditu. Parlamentuan hasiko da bidea. Trasladado y que nosotros los compartimos y entendemos que no hay razón. Osasunak 1-3 galdu du Real Madrilen aurka izandako norgehiagokan. Sailkapeneko azkengarren postuan dago talde gorritxoa 10 punturekin. Osasunak porrota jaso du Real Madrilen aurka sadarren eta ligako 21. jardunaldia jokatu ostean sailkapeneko azken postuan jarraitzen du talde gorritxoak 10 punturekin. Partidako lehen abagunea Real Madrilek izan zuen 4. minutuan Benzemak gutxigatik kanpora bidalitako jaurtiketaren bitartez, baina ordutik aurrera Osasuna izan zen baloiaren jabe. Gorritxoek 8. minutuan izan zuten gola sartzeko lehen aukera, baina Riviere jokalariaren errematea Keylor Navas atezainak desbideratu zuen. Ondoren, 17. minutuan Real Madrileko atezainak erantzun bigaina eman zion Faustoren jaurtiketari eta Osasuna ondoen ibili zenean Real Madrilek gola sartu zuen Cristiano Ronaldoren bitartez. 24. minutuan. Gola hartu ostean erasora jo zuen talde gorritxoak eta 32. minutuan partida berdindu zuen. Lehen zatiaren azken txanpan talde bakoitzak abagune on bana izan zuten, baina atezainak izan ziren protagonistak. 35. minutuan Siriku gelditu itzela egin zuen Benzemaren aurrean eta 43. minutuan Navasek erantzun ona eman zion Riviere erdilariaren jaurtiketari. Bigarren zati hasi bezain laster Osasunak bigarren gola sartzeko abagune izan zuen. Gorritxoen aukeraren ostean Real Madrid izan zen baloiaren jabe eta 62. minutuan aurre hartu zuen Iskoren golari esker. Bigarren gola sartuta Real Madrid kontrolpean izan zuen partida eta 73. minutuan aukera bikoitza. Osasuna ezinan ibili zen bigarren zatian, baina 82. minutuan berdinketa lortzeko abagune izan zuen. Amaierako minutuetan Real Madridek ez zuen arazorik izan emaitzari eusteko eta azken minutuan Lucas Vázquez bisitarian garaipenak burubildu zuen 1-3 sartuta. Guazen orain eguraldiaren iragarpenarekin. Gaur otsaiak 13 astelena zerua hodeitsu egongo da eta euria egingo du Iruñ herrian. Hego-ekialdeko haizea bizi ibiliko da goizean zehar eta arratsalderako indarra galduz joango da. Temperatura altuenak 13 gradutan, baxuenak 4 gradutan. Zerua hodeitsu baztanaldean ere eta euria egun guztian zehar arratsaldean bereziki. Hego-ekialdeko haizea nagusi eta temperaturari dagokionez, altuenak 12 gradutan, 6 gradutan eguneko baxuenak. Biharko egunari begira, goizaldean zerua hodeitsu egongo da Iruñ herrian, baina goiza hodei gutxirekin pasako da. Hego-osagaiko haizea nagusituko da eta temperaturak gora egingo du pitin bat, bai maximoetan eta baita minimoetan ere. Baztanen zerua hodeitsu egongo da biharko egunean eta pixkanaka ostarteak irekitzen joango dira. Hego-osagaiko haizea nagusituko da eta temperaturak gradu bat gora eginen dute. Nafarroari begiratuta gaur zerua hodeitsu egongo da, euria egingo du egun osoan zehar,
hego-ekialdeko haizea indartsu ibiliko da goizean batez ere, eta eguneko azken orduetan hego-mendebaldera aldatuko da. Eguneko temperaturak aldaketa handirik gabe. Otsailaren 13, torturaren aurkako eguna Euskal Herrian, honez gain hauexek izan dira gaurko egunak utzi dizkigun albisteak. Otsailak 13 gaur torturaren aurkako eguna da Euskal Herrian eta horren harira Nafarroan hamarkada ezberdinetan torturatuak izan diren hainbat kidek agerraldia egin dute. Iruñeko udalak larrialdi egoeran daudenentzako 60 etxebizitza gehiago zaharberrituko ditu etxebizitza planaren bigarren fasearen barrenean. Kastejongo zentralaren bigarren multzoa berehala ixteko exigitu du sustrai erakuntzak. Bigarren hezkuntzako irakaslentzako azterketarik ez da izanen aurtengo udan. Nafarroako herri gehiagok egin du eremu ez euskalduna uzteko autua. Eskari ofiziala aurkeztu dute jada 11 herrik. Osasunak 1-3 galdu du Real Madriden aurka. Sailkapeneko azken postuan jarraitzen du talde gorritxoak 10 punturekin. Eta hauxe izan da dena gaurkoz. Mila esker zuen erratagatik eta arratsalde ona izan. Bihar arte. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera, Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.